Ni akordan az, haitxe eta haitxitxe, gure haitxe, Ameriken operan, 18 urtegaz, pageioen soldadizkien barik. Eta anun zan, eta klaro, hori asunto hamen nibin janin, koizten gizonak, gure haitxesta gertizen soldadizken. Eta etxezeren ostu, haitxe eta bizek akordan az, basolaz batezen, kolkoan taloa sartute, hori akordan az. Geuin erregisten gizuni padago etzitan, tortazen. Eta gero horren meistrin nebie, guztagin nizerdan, meistirik zasun Mercedes, itxikoa zizio lastezen noten. Zan notezen, liorik ekarteko gero, eta ez, egon bakarrik hor. Ez dut nintzakin bai gero entera ginen, bestitarikoa dela. Eta esatzen, es que yo le quiero pagar. Pues mi mejor pago sería un cuñado tengo en la cárcel, me sacara aquel, osatzen. Eta ara joen. Hori xeak ortenaz.